Egia da, azkeneko urteetan, Nafarroa nola eraikitzen ari den, horri eman behar diogula balio handi, eta lau urte hauetan gertatu denak, zentzu baten ez duela atzera pausorik. Erronka pila bat ditugu eskuartean eta izan ditugu azken urteetan, ez? Nik uste horrela definitu behar dela pixka bat aldaketa eta erregimenaren arteko dikotomia hori. Nola ulertzen dugu guk aldaketa edo azken urteetan Nafarroan gertatu dena, ez? Frankismotik zetorren erregimen oso bati arrakala bat ireki diogula oraingoan, ez da? Eta duela lau urte arrakala bat gehiago ireki genuela bide horretan, beraz, nik esango nuke orain argia zentzu batean edo beste aldean zer dagoen ikusten hasi garela. Horrek ez du esan nahi aldaketa bakarrik, aldaketa instituzionala izan denik, ez? Hor kokatzea akatsa litzateke. Baina azken urteetan eman diren aldaketa horiek guztiak ez dira bakarrik instituziotara ekarri. Egon dira beste aldaketa batzuk, bai Nortasun Nafarrari dagozkionak, bai herri mugimenduetan eman direnak eta bai kalean beste zerbait sortu dutenak, ez? Beste salto bat eta beste jauzi bat eman dugu erregimena eraiste horretan, ez? Horregatik diogu kolpez kolpe ari garela erregimena deseraikitzen, ez? Eta hori dela gure lana, erregimena deseraikitzea urratxez urrats eta pausu berriak emanez. Horregatik esaten dugu aldaketa badela aldaketa kualitatibo bat. Badela lehen posible etzena posible egin duen pausu bat eta badela ezinezkoa ematen zuena benetan errealitatean eman daitekeela, ez? Horren ideia. Egia da azken urteetan erregimena ari dela kontraofentsiba handi bat egiten horren aurka, bere helburua bazelako puntu honetara inola ere gu ez iristea, ez? Horretan oinarritzen zen eta oinarritzen da Nafar erregimena, bazterketa sozialean eta bortizkeria handian, ez? Bai, egia da Nafarro alde batetik kuestion de estado izan dela eta beraien helburua orain badela orden hori berriz berrezartzea, ez? Eta horretan ari direla azkeneko lau urteetan eta jarraituko dutela lan horretan. Horregatik guk bai kokatzen dugula lehentasunetako bat badela erregimena eta Nafar erregimen hori eraistea, deseraikitzea eta oztopoak gainditzea, ez? Pausoz pauso urrats berriak ematea. Badakigu aldaketa badela prekarioa, badela kontraesankorra eta badela zentzu batean izan daitekeela txikia, ez? Edo sensazio horrekin egon garela azken urteetan. Baina balio eman behar diogu benetan kualitatiboki ze pausu eman ditugun ideia horri eta benetan Nafarroa aldatu dela, ez? Azkeneko lau urteetan Nafarroa sozialki eta politikoki eta instituzionalki ere aldatu dela eta horrek zentzu batean ez duela atzera pausorik, ez? Ja ikusi dugula arrakala horiek ireki daitezkela eta arresi hori bueno, badugula modua kolpez kolpe eraisten hasteko, ez? Izango dela oso epe luzera kokatzen dugun zerbait. Eta horretan ezker soberanismoak eta independentismoak, ez? Nafarroa burujabea eraikitze bide horretan baduela lan handia eta badugula lan handia, ez? Eremu anitz eta oso desberdinetan, baina egia da azkeneko urteetan Nafarroa nola eraikitzen ari den horri eman behar diogula balio handia eta lau urte hauetan gertatu denak zentzu batean ez duela atzera pausorik, ez? Importantea da kokatzea erregimena ez dela bakarrik UPN. Hau da, instituzioetatik zentzu batean UPN kendu genuela eta bere botere instituzional handiena kendu geniola kasi Nafarroa osoan, baina erregimena ez dela bakarrik hori. Eta horregatik ari gara erregimena deseraikitze lan horretan, zergatik erregimena ez delako desagertu eta ez dugulako bota, ez? Arrakala bat ireki diogu, baina pentsaezina da esatea UPN bota dugulako instituzioetatik erregimena desagertarazi dugula, ez? Hau da, Comisiones eta UGTek hor jarraitzen dute. Opus Deirik gabe ere Nafarroa oraindik ezin dugu ulertu eta beste botere batzuk ere hor jarraitzen dute, ez? Hor dago Diario de Navarra adibidez. Orduan, uste dugu, bueno, instituzioetatik bota dugula indar handi bat, baina
erregimena badela askoz gehiago eta hendik Nafarroan kriston boterea daukala eta hori dela kolpatzen gaituena gaur egun, ez? Eta horregatik ari direla aldaketa ere kolpatzen arlo sozialean, politikoan eta instituzionalean, frente guztietan. Horregatik guk ere gure erantzuna eta gure lana zentzu horretan kokatzen dugu, ez? Erregimena eraiste horretan, baina arresi horrek baditu asko zarrakala handiagoak eta baditu zirrikitu asko kolpatzen jarraitzeko. Horregatik esaten dugu guk, ez? Ireki dugun arrakala hori edo lubaki horretan sakontzea dagokigula eta horretan lanean jarraituko dugula.